Eskolako patioaren eraldaketa proiektua abiatzen da 2023 ikasturtearen bukaeran, eskola komunitateak egiten duen demanda bat izanik, eta eskola kontseilu batean planteatzen da, eta familia, irakasle zein udaletxeko ordezkariek onarpena ematen diote. Orduan hor abiatu egiten gara, lehenik eta behin eskolako patioaren diagnostiko fase batekin aztertu egiten da orain arte zer dagoen, patio edo eraldaketa berria martxan jartzeko. Behin onarpen hau ematen denean eta eskola komunitateak eskola kontseiluan onartzen duenean behar horri erantzun behar diogula, egiten dena da diagnostikoari eta diseinuari, ezer baino lehen diagnostikoari noski, leku bat egin eta horretarako kontratatu egiten da horretan profesionala eta espertoa den enpresa bat, eta berak kudeatzen du benetan erabiltzaileak diren agenteekin egiteko diagnostiko prozesu bat, ikasleekin, familiekin, irakasleekin eta gero beste neurri txikiago batean baita ere udaletxeko teknikari eta profesionalekin baita ere. Tipi kooperatibak eta Iritikat kooperatibak gidatutako diagnostiko parte hartzailea gauzatu zen, eta bertan parte hartze espazio desberdinak sortu ziren, eskola komunitate osoak parte hartu zedin eskolako jolastokiaren eraldaketan. Klaustroarekin egon ginen, eskolako bestelako langileekin, jangelako hezitzaileekin, baita ere familiekin, familia eta irakaslekin tailerrak sortu genituen, herritarrentzat eta familientzat bideratutako galdetegi digital bat zabaldu zen, eta baita ere protagonistenak ikasleak izan ziren, ikasle talde bat sortu genuen lehen hezkuntzako klase bakoitzetik ikasle bat hautatu zen, eta horiek izan ziren apur bat beste ikasleenganako bozeramaileak edo. Eta beraiekin pista jolasen bitartez, paseoen bitartez eta deskubritu genuen edo zelan erabiltzen zuten jolastokia eta gehien bat zeintzuk ziren euren beharrak eta euren nahiak. Eta baita ere gauza bera eskola komunitate osoarekin. Prozesu luzea izan arren, ikaslegoaren parte hartze aktiboa egon da orduan, benetan kontuan hartu izan dira bai familiak eta bai ikasleen importanteenak direnak iritziak, ezta? Gero partekatuz klaustrokideekin. Hausnarketa presente egon da, nik uste beti egon dela presente eta egitasmo xume batzuk izan baldin badira ere, niretzat oraingo proiektu honen oinarritzat har ditzakegula, ez? Eta oraingo honetan egin dena da parte hartze prozesu jarraitu bat, nun eskola komunitatea osatzen dugun eragile guztiok presente egon gara eta batez ere ikasleak, eta nik behintzat horrekin oso pozik nago, ez?